Ordu betetxo dugunez, konexioa egiten dute mitartean, hasi egingo gara. Neure sentimentua nahi de deklaratu, nik ere gaurko honetan, labur-labur. Ohore dut eta atsegin jardunaldian zuekin izatea. Urtetan, gai hauen inguruan diardugularik gutxitan izaten dugu, zinez, zuen pareko entzulego kualifikaturik. Beraz, horea da eta atsegin eta estima ondituen dut, era berean, gure sailburu jaunak eta zuzendariak ere bertan egoteko hartu duten denbora. Badut horrekin batera, halako errespetu sentiera eta lotxa itzal bat, eta esango dizuet zergatik. Gaurko FNF bost. Hemen sortzi da. FNF sortzi. Zuzeneko kontuak. Bai, baina han ikusten hori da garrarona. Eman barriz, Hemen proiektatu. Bai, hori da garrarona. Berriz, Mikel? Sortziei, ala bostai emango dugu, sortziei. Bai. Ez du hartzen. Eman berriz ere, lehen ikusten zan ama. Bai. Han agertu arte? Bostakin proba ingo jo. Ez eman sortziri berriz. Sortziei berriro. Bai, hortxe. Baina ez, han agertzen da. Ikusten da hien... Ez da ordenagailu honetatik, Bai, ikusten da lan problema. Baina haiek esan digute, eman berriz, Mikel. F-sortzi berriro. Ikusten pantalla horten ikusten denean ondo dago laia. Baina hemen ikusten ari nintzenik eta hori zegoen horre. Bai. Eman berriz, Oain, hasi da. Oain bai. Orain bai. Esaten izuen, errespetu sentiera eta lotza itzal bat ere badu dala, batetik, zuen... Batetik, gaiak, berak, sortzen didalako, halako errespetu bat. Lagunek, gaurko jardunaldi hau antolatu dutenek, gaia paraturik eman zidaten, eta izenare badakizue zein duen ahuldutako hizkuntzaren gizartea. Eta ezinbestean horrek neurri batean behintzat oroar gizarteaz hitz egitea eskatzen du, ez eskolaz, eta beraz neurri batean formulazio teoriko eta zenbaitetan empirikoetara ies egitea, eta beraz zuentzat elkor xamar izango den azalpen bat ematera behartzen hau, eta horrek sortzen ditalako lotxa itzal hori. Eta gero duda, nola aurkeztu behar dut gaia, erabat sartu behar dut eskolaren ingurumen hurbil horretan, baina orduan gero gonbidaturik ditugun lagunen esparruan sartzera noa. Eta ez nuke inoren kontuk aurrez eta oker astintzen hasi nahi. Beraz, ez naiz horretara iritsi. Eta sakonean noraino. Ordubetek ez du gauza honditarako ematen, eta zenbaitetan, konprobatua dugu, gainera, behar izaten dugula atzetik hasi gauzak refreskatzeko, gaur ere horrelako zerbait egingo dut, eta inoiz zuekin azaldutako irudiren bat ere ikusiko duzu artean, ez asko, baina bizpahiru bai. Honek eskatzen du, beraz, oso atzetik hastea, eta gero aplikazioa hurrengo hizlariei uztea, eta hala egiten saiatu naiz. Gero esango direnetarako hurbilbide teoriko, partez empiriko, huts izan nahi du honek. Zertaz jardungo dugu nagusiki? Aztertu beharreko gaia ez dugu hizkuntza, gizartea baizik, ikus izenburua.
Izenburua ahuldutako hizkuntzaren gizartea da. Adibide xume batez esateko, etxearen eskriturak dira, ez etxea. Eskriturak erretzera zaizkizu, importantea bai, baina paper batzuk erretzera zaizkizu etxea, zuti dago. Era berean, ahuldutako hizkuntzaren gizartea da, ez hizkuntza. Beraz, gizarteaz hitz egin behar dugu gaur, ez hizkuntzaz, edo ez nagusiki hizkuntzaz. Ahuldutako hizkuntzaren gizartea, eta honekin bukatzen du sarrera, ez da gizarte ahula, eta hau garrantzitsua da. Ahul gora eta ahul bera ibiliko gara gaur, eta gizarteaz jardungo dugu, baina ahuldutako hizkuntza bere baitan duen gizarteak ez du, ez teknologia aldetik, ez demografia aldetik, eta ez beste hainbat parametroren ikuspegitik zergatik ahula izan. Ahula hizkuntza da, ez gizartea, eta hori aurrez garbi utzi nahi nuke gaizki ulerturik ez sortzeko. Labur, hizkuntza, ahuldutako hizkuntza hitz egingo dugunez, zer dago horren atzean? Zer du euskarak berezi egiten duena? Hori hiru planotatik ikus daiteke bat, ikuspegi linguistikotik. Hontan ezer gutxi esango dugu gaur, guztio dakizue hizkuntza ez indoeuroparra da gurea, eta hortan bagara Europako gainerako hiztun herri txiki gehienetatik berezi, ez inguruko hizkuntza handietatik bakarrik, baita gurea bezalako hiztun herri txikietatik ere. Horrek termino soziolinguistikoetan, 1952tik badu termino soziolinguistikoetan esan bezala definizio argia Heinz Klosek emana. Gurea Abstandsprache da, ez da Ausbausprache. Hori oso diferentea da Katalunian, Galizian, da beste hainbat lekutan. Han oso hurbil daude hizkuntza biak, eta batetik besterako tarteak bai ikasteko eta bai galtzeko, bietarako txikiak dira. Gurean diferentea da, eta hori ere gogoan izan behar da. Gero, jakina, ukipen egoeran gaude. Ukipen egoera, dakizuenez, Uriel Weinreichek definitu zuen, bere tesi doktoralean eta Nueva Yorkeko zirkulo linguistikoan publikatu, esan nahi du, bi hizkuntza eta hizkuntza diogunean, bi hiztun herri, bi hiztun talde, bi hiztun elkarte, bi komunitate linguistiko kontaktuan daudela. Batak bestean inpaktatzen dula eta biak esparru fisiko-territorial eta zenbaitetan soziofuntzional berbera konpartitzen dutela. Horregatik daude ukipenean kontaktuan. Ikuspegi soziologikotik esan beharko genuke hiztun gutxi ditugula, oso urrun gaudegu Kataluniako egoeratik, kopuruari dagokionez, eta gure harreman sareak ez direla oso trinkoak. Gezalduz, ahulduz, joan dira mendeetan eta bereziki 20. mendean. Gero, jakina, euskarak eta honetan zentratu nahi nuke gaur, uste baitut errazegi hankapuntiaka pasatzen garela hortatik, euskarak ez du benetan lekua galdu Donostiako zine festivalean edo aurrezki kutxetako zuzendaritza bileretan. Ez dugu goi mailako funtzioetan lekua galdu. Euskarak behe mailan galdu du eta galtzen ari da bere esparrua, bere lekua. Beraz, ahuldu ez da goian ahultzen ari nagusiki, behean baizik. Norbaitek esango dit, bai, baina goien ahul egoteak behean eragiten du. Askotan bai. Ez da ezinbestekoa, baina askotan bai. Baina gauza bada, ark hor eragitea, eta beste bada gaitza non dagoen esatea, eta gaitza behean dago. Inoiz esan izan dut, bodegatik ari zaigula ura sartzen, eta ez teilatuko itukinetatik. Teilatuko inukinetik asko, baina ura
tronban bodegatik. Eta horren ondorioz, eta badakit hau ere, ez dela gure artean oso onartua, ia diglosiarik gabe gelditzen ari gara. Gure historia ez da gero eta diglosikoago garela, justu alderantziz baizik. Lehen ginean, arras diglosiko, orain dela 500, 400, 500 urte. Azkeneko 250 urtean bederen, diglosia galduz joan gara, eta orain azken apurretan gaude. Gabe gelditzen ari gara. Eta ikuspegi individualetik, esan beharko genuke, hemen, ama hizkuntzaz, etxetik euskaldun garen guztiok elebidun garela, aldiz, ama hizkuntzaz, etxetik erdaldun diren askok ez dakite eta bereziki ez dute egiten euskaraz. Horrekin batera, ama hizkuntzaz euskaldun diren gazteak alfabetatzen ari dira eskola bidez, eta hori da gure itxaropen oinarrietariko bat, eta horrekin batera, etxetik erdaldun direnak partez euskalduntzen ari dira. Horregatik alda euskara ahuldutako hizkuntza, partez bai, baina partez ez, hori aurreo ikusiko dugu. Momentuz, buruan bi gauza gordetzea nahi nuke, bat, albo erdarekin ukipen egoeran dago euskara. Hori ez dugu ahaztu behar, ezin dugu gure planteamendu egin hemen euskara bailegoan eta bera bakarrik. Hemen ez dago euskara bakarrik, ukipen egoeran gaude, eta euskara erdarak daude espazio berean. Eta, esan berri dudana, diglosiarik gabe gelditzen ari da ia euskara. Horrek ondorioa ditu. Lehenengo aldi, helduko diogu, hizkuntza bik, eta hau luze ikusiko dugu, eta badakit, esango diezue orain dela 2 urtere luze xamar ikusi genuela, baina merezi du berriro errepikatzea. Hizkuntza ukipenak munduan, edon zein lekutan, definizioz, 3 ondorio ditu. Ondorio linguistikoak, ondorio individualak, ondorio sozialak. Ondorio linguistikoak dira, A eta B hizkuntzak alkarrekin bizi direlarik, bietako bat, zenbaitetan biak, baina askoz sarriago bietako bat, beste hizkuntzaz interferitua gertatzen dela, bai hots ebakeran, bai morfologian, bai lexikoan, bai semantikan. Eta hortik sortzen dira, euskara ona behar dugu, garbia behar dugu, ustak mordolioarekin egingo balute sikira, eta hortik ateratzen dira bestelako kontu horiek guztiak. Plano individualean, hizkuntza ukipenaren ondorioa da, ukipena gertatzen den gizarte horretan, gizartearen parte batek, ez beti, ez gehienetan guztiek, parte batek, beste hizkuntza ikasi egiten duela, eta beraz, hizkuntza ukipena gertatzen den lekuan, gizartearen zati bat elebiduna da. Batzuk, hiztun batzuk, elebidun dira. Eta elebitasun horretan gero ikusiko dugu oso maila diferenteak daudela. Eta azkenik, gizarte mailan, plano soziologikoan, hizkuntza bik anbito berean inpaktatzen dutenean, edo batak bestearengan inpaktatzen duenean, hizkuntza biak erabiltzen dira hasieran bederen, eta gero hasierako bi hizkuntzen erabilerako territorial hori era diferenteetan garatu liteke eta gerta liteke bat bakarrik erabiltzea. Edo biak, baina era aski berezian. Hortaz, zerbait gehiago ikusi behar dugu. Era grafikoan esanik, esan dezagun. Hizkuntza ukipenak batez ere lehendabizi ondorioak norbanakoan dituela. Hizkuntza bik ukitzen dutenean, persona batzuk, ez denak, teorian izan litezke guztiak, praktikan ez, batzuk elebidun bihurtzen dira. Hori da lehenengo ondorio garbia. Eta elebidun horiek
beren ele batean, lehen hizkuntzan, eta ikasi berria duten ele bi hortan, hizkuntza gaitasun diferentzialak dituzte, hoien gaitasun horretan nagusitasun moldaera edo dominance configuration diferenteak sortzen dira. Eta horren ondoz, dator, elebidun horiek egiten duten hizkuntza, hor hirugarren puntuan, goian eskuinean ikusten duzue, interferentziaz betetzen hasten da, kode alternantzia gertatzen dira, eta luzarora hibridazioa, maileguak eta bestelako kontu gertatzen dira. Hori, maila linguistikoan, maila sozialean gertatzen da, edota mintzaerari hasierakoari eutsi egite zaiola, edota galdu egiten dela, jendea mintzaldatu egiten dela, language shift edo danadalakoa gertatzen dela. Eta zenbait kasutan, horren aurrean, gizarte horrek erabakitzen duela, atzera doan, galduz doan, ahulduz doan hizkuntza indarberritzea. Xumeago esanik, eta ez nuke gehiegi luzatu nahi, baina uste dut komeni dela gogoan izatea, gizarte horretan lehenengo ondorioak dira, esan dugu individualak, baina orain goiti bera azalduko ditugunez, batetik linguistikoak, eta honek esan nahi du, hiztunen eskueran dagoen euskarazko errepertorio linguistikoa zabaldu egiten dela. Pertsona batek lehen, eman dezagun, agian lekuan lekuko mintzaera egite zuen, bertako berbeta modua, eta horrekin aski zuen. Oinatin, txantxiku eraz, eta besterik ez zuten behar. Edo zertarako. Baina, horrekin batera, sortu ohi dira, eta sortu izan dira, azpi euskalkiak ere, bailara oso batean, ez herri batean, edo auzo batean egiten zen mintzoa, baizik eta bailara osoan egiten zena, mandezagun, Goierriko Gipuzkera. Ez da justu Zegamakoa, ez da justu Ataungoa, badaude aldeak Zegamatik Atauna, baina badu amankomuneko zerbait, badu entitate bat azpi euskalki horrek, eta beste maila batean euskalkiak daude. Nolabait ere, garai bateko aldaera historiko, geografiko, geohistoriko fuerteak agian, orain dela 1500 edo gehiago urteko, dibisio administratibo batzuen zera ondorio izan litezkenak, edota gutxienik Elizaren bidez, obispaduen bidezko demarkazioekin lotura itxuraz dutenak. Eta batzuen ustez, badakizue, horren aurretikako banaketa gentilizioekin ere lotuta leudekeenak. Baina hori guztia, horrez ongi horniturik diot, ez baina izortan jakitun, eta ez baitakit inork ere noraino dakien hori justu nola den. Nola nahi ere, aldaera horiek, azkeneko mendean, mendeterdi bi mendean, bestelako kontu batzukin diversifikatu dira. Eta da, erdal interferentziak halako kontinuum bat sortu du. Txantxikueraz egiten bazan, basarri batean, arago zen, orain, agian, batzuek betiko moduan egingo dute, hango zera izkera, baina agian umeek edo gazteek edo lanera beste norabai joaten direnek, ja ez dute egingo puru hangoa, ja interbenituagoa da. Hori maila lokalean gertatzen den bezala, bai azpi euskalkian da bai euskalkian gertatzen da. Guztietan gutxienik dago lehen zan bezala eta ura bera, baina orain interferentziaz. Beraz gutxienez, 5 modultatik 10etara pasagara, eta hori ere txikia da, ze praktikan ez daude polarizatuta, baizik kontinuum batean. Ondorio individualetan, esan dugu, hainbat persona elebidun bihurtzen direla ahuldutako hizkuntza duten gizarteetan. Gure kasuan, gutxienik 5 aukera ditugu. Bat, euskaldun elebakarrena, horrelakorik ia ez da gelditzen 3-4 urtetik gorako personetan. Bestetik, euskal elebiduna, hau da, erderaz baino euskaraz hobeto moldatzen dena. Gero ikusiko dugu, hobeto moldatu, ze iturritan. Ahoz, idatziz, etxeko gauzak esateko, jendaurrean hitz egiteko, baina oroan. Gero dator, erdal elebiduna, euskaraz baino, erdaraz hobeto moldatzen dena, neurri batean aurrekoaren antimetrikoa. Badago gure artean, eta ez dira gutxi elebidun jasotzaileak ere, entenditu bai,
baina adierazteko gai ez direnak euskaraz, eta azkenik erdaldun hutsak. Agian ez dira elebakarrak, ze atzerri hizkuntzaren bat edo alofonoren bat badakite. Hau da, beraz, badago joera uste izateko, gure historian, bai hizkuntzaren barne izaeran eta bai hiztunon gaitasunean uniformizazio batera joaten ari garela. Praktikak erakusten digu alde batetik baietz eta aldi berean justu kontrakoa ari dela gertatzen, diversifikatzen ari da. Eta gizarte mailako ondorioak, hemen zera formulazio teoriko betikoa, hizkuntza batek eta praktikan hizkuntza diogunean esan nahi du hizkuntalde, hiztun elkarte, hiztun herri batek. B hizkuntzan, B hiztuntaldean, B hiztun elkartean, B hiztun herrian inpaktatzen duenean, zer gertatzen da? Soluzioak hor ikuste dituzue. Bata da, datorrenak berea galdu eta joaten den lekukoa hartzen du. Bera iristen denean, azkenean, handik 2-3 belaunaldira, B egiten dute guztiek. Mantezagun, migrante askoren kasua, Alemaniara joan, eta beraiek jakingo dute gaztelaniaz, baina haien seme-alabek eta haien ilobek gero eta gutxiago gaztelaniaz, ona etortzen ezpadia, eta gero eta gehiago alemanez, eta alemanez bukatuko dute. Bestea da, etortzen da bera, eta nagusitzen da. Honetarako ez daukagu adibideak bilatzeko oso urrun joan beharrik. Batzutan, A gehi B gertatzen da. Biak erabiltzen dira. Jakina, hauek fenomeno estabilizatuak diren neurrian oso atzera eramaten gaituzte eta ez dakigun noiz gertatu dezan inpaktoa, dakiguna da estabilizatuta daudela. Belgikan, ez nahi badezue Bruselako hirialde handian, ze hor badakigu shift mintzaldatzea gertatzen ari dela frantsesaren alde, edo Suitzan, han ere badakigu ze gertatzen ari den zona italianoan eta zer gertatu den erromantxea, baina oro har estabilizatua dira eta bat baino gehiago daude. Eta azkenik, A supra B. Hau da, batek funtzio batzuk hartzen ditu eta besteak. Biak ez dira edozertarako erabiltzen. Hoie dira irtera posibleak. Jakina, eta hau da guri bain komeni zaiguna, ahuldutako hizkuntzaren gizarteaz ari bai gara, mintza jarduna mantendu edo aldatzea baldin bada historia, eta hori da gure historia, nola lartu euskara ez galtzea, beraz mantentzea, orduan aztertu behar dugu non mantentzen da hizkuntza bat edo non aldatzen da. Aldaketak ez dira gertatzen kolpean, A hizkuntza eta B hizkuntza artean, hori nun eta danak ez dian kolpez, gaixotasun batez hil, edo horrelako kasu estremoren bat, hori ez da inoiz gertatzen. Gertatu askoz ere lokus txikiagoetan gertatzen dira, asko ere dosi txikiagoetan. Nork egiten du lehen da bizi mintzaldatze prozesu hori, norekin ari delarik, non ari delarik eta zertarako mintzo delarik. Hor ikusi behar dugu nork, norekin, non, zertarako hortan, zeren eta mintza jarduna berez ez da beti berdina, espazio soziofuntzional globalean. Beraz, aldatu egiten da, edo aldatu egin liteke, eta hori da bereizi behar duguna. Ez da beti ala gertatzen. Hemen, euskaraz egite alda, galdera da, euskaraz egitearekin zer esan nahi duzu. Batzuk hitz egiten dute, baina irakurri eta idatzi erderaz egiten dute. Beraz, erantzun zuzenik ez du, bere osoan hartuta. Esan beharko zenuke, zertaz arizkera. Hizketaz, irakurketaz, idazketaz. Berdin, batzuk entenditzen dute, baina ez dakite esaten, badute ahalmen batzuk berari euskaraz egiteko, ez dute ahalmenik zuri euskaraz erantzuteko. Batzuk badakite etxean da taberna zuloan lagunekin euskaraz egiten, baina ez jendaurrean, dotore, entzule adituen aurrean. Hor ere, ikusten ari gara, jakitea, egitea eta ez egitea diferentziala dela. Ez dela globala. Eta beraz, hontaz, hitz egin genduen, zuekin hain dela zenbait urte, eta utzi ezue labur-labur berriro gogoratzen.
jakin nahi baldin badugu hizkuntza bere buruari eusten dion, mantendu egiten den, edo aldatu egiten den, kontuan hartu behar ditugu analisi egiterakoan, agerbidea, ez da berdin hitz egiteaz, irakurtzeaz edo idazteaz hitz egitea, edabidea, openness, ez da berdin nork bere buruarekin ze hizkuntzatan egiten duen, edo besterena jasotzen ari den, edo besteri hizketan edo idazten ari den, eta ez da berdin situazioaren arabera. Ez dugu berdin jokatzen, edo hainbat euskaldunek ez du berdin jokatzen egoera formalean, jasoan, landuan, jendaurreko hizkera edo idazkera zainduan, situazio informal kolokialean, lagun artean, tabernan, gero kafe orduan, eta intimoan, senar emazteak, lagun intimoa, ben artean zer egiten duten. Euskararen historian, horrezaz aparte, ikusi beharko genuke, zenbait kasutan kripto hizkuntza bezala erabili izan dela, bai idatziz, dokumentu desente daude, eta bai hitzez, badakizue bigarren mundu gerran, hain zuzen Amerikarrek beren mezuak, etxaiak ez entenditzeko moduan alkarri pasatzeko, euskaraz pasatzen zizkiotela, ezta? Eta jardunguneak eta rol harremanak, eta hontaz bereziki aztertu beharko ditugu gauzak. Hau, zentrala da, ez dugu gaurko gaiarekin gaina oso dago lotua, plano teoriko batean nahi baduzue, baina oso lotua. Ez dugu berdin jokatzen guztiok, ez hizketako orduan eta ez beste gauza askotan, familian, auzoan, eskolan, komunikabideen eta kultura konsumoan, kirolean, elizan, hoiek garaibateko Rohr Schmidten jardungune nagusiak dira, berezi litezke zenba dira, hemen 6 jarri ditugu, 8 eman litezke, 5 berdin du, eta kontua da, bakoitzean izaten direla rol harreman batzuk, bereziki, familian, rol harreman ezagunena dira, gurasoek beren artean egiten dutena, anai arrebek beren artean egiten dutena, gurasoek seme-alabekin, aiton amonekin, auzoan eta bestetan ere halako rol harremana gertatzen dira, eta hor gertatzen da hizkuntzari eustea edo hizkuntza aldatzea. Hemen, beheko xehetasun hoietan hasten da hizkuntza edo bere buruari eusten edo galtzen. Leku txiki hoiek zaindu behar dira, hoiek erabakitzen baitute bukaeran, osotasunean zer gertatuko den. Nola neurtzen da hizkuntza ahuldutako hizkuntza bat atzerak ari den, da beraz mintzaldaketa gertatzen ari den, ala ezten gertatzen ari. Eta berdin, nola neurtzen da, horren kontrarioa gertatzen ari den, ala ezten gertatzen ari. Hizkuntza indarberritzea. Funtsean, dagoen dokumentazio, munduan dagoen dokumentazioan, 2 metodo dira, erabiltzen direnak. Bat, aldiune batean, demagun, 1940an, zerbait esateagatik, neurtu, agerbide, edabide, situazio, jardungun eta rol harreman jakin batzutan, zein dan mintza jardun nagusia. Eta gero, hori bera errepikatu, B aldiune batean, handik 20 urtera, handik 30 urtera, handik 50 urtera. Hori da bide bat. Neurketa bera egin 2 argazki atera, bat 0 unean, bestea 0,20, 0,30, 0,50 urtean. Eta bestea da, nik ez daukat itxaroterik 20 urte, 30, 50, nik jakin nahi dut orain gertatzen ari den, ala ezten gertatzen ari. Hortarako da, argazkia une batean hartu eta 2 populazio segmentu diferente hartu. Helduak, ahaldela, zaharrak eta gazteak, eta ikusi ea zaharretatik gurasoetara eta gurasoetatik seme-alabetara mantendu egiten diren mintza jardunaren pautak edo aldaketarik dagoen. Ikusten baldin bada, euskaraz batez ere zaharrek egiten dutela eta umeek batez ere gaztelaniaz egiten dutela, mintza jarduna erabat indarrean dago. Halakorik ez baldin bada, ez. Eta gertatzen baldin bada, 10 urteko aurrek, 30ekoek baino euskaraz gehiago egiten dutela, esan nahi du hor ere indarrean dagoela prozesua, baina ez mintzaldatzearena horren kontrakoa baizik inberena. Esate baterako, Fishmanek hau aplikatu zuen 60ko hamarkadan, ikusteko bere hiztun elkartearekin, Estatu Batuetako Yiddish hizkuntzarekin zer gertatzen ari zen, hartu zituen esan bezala agerbideak,
mintzatzea, irakurtzea, idaztea, edabideak, situazio formal, informal, intimoak eta jardunguneak. Familia, auzoa, lagunak eta ez ezagunak, komunikabideak, elkarteak, lanbidea, eta horren arabera, horren ez dugu ikusiko, garbi ikusi izan, atzera zijoala jidish zera hizkuntza eta jidish hiztun elkartea. Noiz dago hizkuntza bat ahulduta, noiz dago galtzeko arriskuan? Hiztun elkarte batek bere buruari eutsi ezin dionean. Bapo Mikel, esango duzue, lehen bezala utzi gaitu. Eta zer da bere buruari ezin eutsi izatea? Hori da kontua. Formulazio bat baino gehiago eman dira, baina praktikan, Uriel Weinreichen garaitik eta teoria soziolinguistikoak horretan eztabaida txikia du, pentsatuta eta onartuta dagoena da, hizkuntza bat ahulduta dagoela, belaunez belauneko hizkuntza transmisioa eten egiten denean. Gurasoetatik seme-alabetara, erabilera pasatzen ez denean. Gurasoek egiten dute, badakite behintzat, batzutan behen artean egiten dute, seme-alabei ja ez diete egiten, edo zerbait egiten badiete ere, seme-alabei ja ez dute egiten. Hori da puntua. Belaunez belauneko transmisioaren etena da hizkuntza bat ahulduta egotea, edo ez egotea muga markatzen duena. Berehala esango duzuek, gu zer gaude ahulduta edo ez gaude ahulduta. Eta erantzuna betikoa da, segun, bai eta ez. Iparraldean ez dago dudarik txikiena. Iparraldeko estadistika demolinguistikoak aztertzen badituzue, euskaraz dakiten eta euskaraz egiten duten gehienak, 50, 60 urtetik gorakoa dira. Eta hortik beherakoak askoz gutxiago. Egia da, han ere, azken unean, segmenturik txikienean, halako gorabide txo bat agertzen hasi dela, baina oro har ez dago dudarik. Zaharrek euskaraz egiten dute, 30, 40, 20 urtekoek ez. Eta nun gertatzen da etete hori? Hori da, bigarren puntua, eta oso konforme nintzateke gaur idea honekin hau buruan dugula aterako bagina. Hizkuntzaren galera, lehen esan dugu, bodegan gertatzen dela, etxean gertatzen da, auzoan, lagun arte hurbilean. Horretan, ez dago, nik ez dut ezagutzen soziolinguistarik hori ahazten duenik. Beste kontu bada, hizkuntza batek horrezaz gainea beste esparru asko goimailakoak baldin bazitun eta goimailakoak galtzen ari baldin bada, han ere badagoela galera bat. Baina ahuldutako hizkuntza berez da hurrengo belaunaldira transmititzen ez dena, eta transmititu ez da transmititzen zine festivalean. Hori urtean behin, urtean bitan egiten da, eta orduan ordu batzuk eta pelikula ikusten ari zara. Han ez duzu zure mintzamena, zure ahozko jarduna, ez idatzizkoare, ez lantzen eta ez gerorako proiektatzen. Etxean, auzoan, kalean, lagun arte hurbilean oinarritzen da mintza jarduna. Jardungune horiek dira sozializazio gune primarioak. Eta gure artean orain badago joera, ahazteko, hizkuntza sozializazio prozesuaren pakete horren barruan datorren komponenten badela, oroar. Hori dela sozializazio agente primarioa. Eta bigarren mailakoa da eskola. Guk normala denez, kultura handia dugu, geurean zentratzeko, eskolan zentratzeko, baina ez dugu ahaztu behar gurea bigarren mailakoa dela. Hori ahazten badugu oker gabiltza. Bueno, baditu honek datu gehiago, baina ikusten dut 25 gutxi direla eta hontan zentratuko gara. Zergatik gertatzen da mintza aldatzea? Funtsean, honetaz aurrez aurre eta halako detaile batez idatzi izan dutenek, 6 dislokazio modu edo ikusi izan dituzte. Bata da debekua. Hizkuntza batzuk ez dira hitz egiten, debekatuta dagoelako. Beste batzuk dira eten urratze edo dislokazio fisikoak.
Beste batzu dira dislokazio demografikoak. Badago laugarren bat, ia inoiz kontuan hartzen ez duguna, gure azalpenetan, eta eskolarekin ere lotura duena, urbanizazioa, lurralde antolamentua, eta horrek bi horiek berekin dakarten dislokazio soziokulturala da. Dislokazio soziala dago gero, hori ezagunago dugu, eta azkenik dislokazio kulturala. Banan-banan ikusiko ditugu labur. Lehenengo dislokazio edo lehenengo motiboa hizkuntza bat mintzaldatzean sartu eta galtzeko da debekua. Hori euskararekin praktikatu egin da. Ez da ipuina. Euskararekin bakarrik ez. Guk uste baino askoz ere fenomeno zabalagoa dira hauek bai Europan eta bai 1770etik aurrera Ertamerikan eta Hego Amerikan. Ipar Amerikako historiaz ezin dezaket halako zehaztasunik eman. Gero, une puntualak ere izan dira, gaur ez daukagu hontaz jarduterik, baina 1902ko udazkenetik eta 3an gertatu ziren debekualdiak, bai hemen eta bai Frantzian Normandia barne, edo zera, goiko muga barne, oso ezaguna dira, hortan dabiltzatenentzat berdin 23 ondoko egoerak eta 39koak. Hori existitu eginda. Eragin ohargarria izan dute debeku horiek itxuraz hizkuntzaren belaunez belauneko transmisioan. Itxuraz diogu, ze gezurra badirudi ere, ez dago ni dakidala tesi doktoral bakar bat hortaz eginik. Beraz, ditugun datuekin jokatu behar hor, dakigun txoarekin, eta itxuraz badirudi eragin ohargarria izan dutela. Baina, eta hau ere azpimarratu behar da, eragin mugatua. Eskoletan debekatzea, ez da hizkuntza, hurrengo egunean ez da horregatik hizkuntza galtzen. Horrek eragina du, baina eskola ez da hor dana, inola ere, gizartean beste era batera lotzen dira gauzak, eta bere eragina, ohargarria izanik ere, mugatua da. Bai aurreko puntua, eta orain hau, esan dezagun, ez diela gure panoraman gaur agertzen diren elementuak eta beraz hurrengora segi dezakegu. Dislokazio fisikoa ze izaten da. Jendea, esate baterako, goseak hiltzea. Hori orain gure buruetatik kanpora dago, baina guk uste baino fenomeno berriagoak dira horiek, oain Saharan eta Afrika subsaharianoan da entzuten ditugu, eta hala dira, dramatikoak, baina hemen ere, eta ez hain aspaldi horrelakoak gertatu izan dira Europan, baita Ipar Euskal Herrian ere, ez dakite egoan, dramatikoak izan ziren, 1856tik 59 urteak, 100ko goseteak izan ziren, Irlanderaren ahultze prozesuetako bat, 56ko gosete handia izan omen zen. Iparraldean badakigu, Zaldubik ala kantaturik, Betiri Sants deitzen zion orduan goseari, ze kalamidadek ekartze zituen. Hoiek problema dira. Eta bestelako katastrofe naturalak ebai, uholdeak, lurrikarak, temperatura aldaketa, izurriteak, hoiek ere hiztun herri osoak erabat ahulduta uzten dituzte zenbait kasutan. Edo norbaitek eragindako txikizioak, gerrak, gerraundoak, genozidioak, orain bertan, esaten da, nik ez dut ikusi, Amazonas aldean, hiztun herri osoa galtzen ari direla deforestazioaren ondorioz. Hori ere ez da gure situazioa. Gure gana hurbilago gatuz ordea dislokazio demografikoaz hizketan hasten garenean. Hizkuntza bat galdu egin liteke, beste hizkuntza hori egiten dutenak kanpora emigratzen dutenean, taldetan, txiki edo zain txikitan, eta hango hizkuntzara egokitzen direnean, kanpokoak samaldan beraiengana etortzen direnean, edo, eta erne honekin, seme-alabarik ez egin edo oso gutxi egin erabakitzen dutenean. Eta hau oso ezaguna dugu. Ezin gaitezke beti bigarren puntuan fijatu. Eske kanpokoak etorri dira eta ez. Balantze demografiko batek 3 elementua behar ditu kontuan, eta gure kasuan, egia da orain berriro etorkin uholde baten edo etorkin fase baten barnean gaudela,
baina hemengo dislokaziorik handiena ikuspegi demografikotik, uste dut gehienok edadez ez zaretela nigandik hain urrunekoak, eta beraz, hemen gaude nok eragindakoa da. Gure aurretik, 41.000 aur jaiotze zian autonomia erkidegoan, guk, zeak txirritak esatezun bezala fabrikari martxa eman genionean, 16.000 jetxi ginen. Hori bada, etena. Urbanizazioa, lurralde antolamendua eta dislokazio soziokulturala funtsezkoa dira. Eta hori bereziki gertatu da azkeneko 10, 15, 20 urtean. Ez dakit jabetzen garen honek hizkuntzaren gora beretan ze eragin du. Hiri buelta osoak hirigune bihurtu dira, hainbat lekutan, eta urrutiago zeuden herri herriska isolatuak ere, auzo berri eta landa etxe berri bihurtu dira. Komunikazio bideak asko azkartu dira, lotune berriak, etxegintza masiboak eta turismo ustiapenak lehen mailako garrantzia du konfigurazio soziolinguistikoan. Eta honek, dislokazio soziokulturala eragiten du, askotan gauzak ez badira tentuz eta jakinaren gainean egiten, eta de facto euskarazko arnasgunen ahulgarri gertatzen ari da prozesu hori oro har. Badaude datuak, hasiko gara hemen demolinguistika asko datuak herri txikietan zer gertatu den azkeneko 25 urtean aztertzen, baina badaude datuak hau apuntalatzen dutenak. Industriaren kokaerak ere garrantzia du hizkuntzan. Normalean ez du hontaz jarduten, baina hala da. Industrialdeak, merkatalguneak, zentro logistikoak eta teknologia parkeak erabat ugaritu dira azkeneko 25, 30 urtean. Erabat. Jendeak jaztu etxe ondoan da kale ingurun lan egiten, jendeak kotxe hartu eta handikan 5 kilometroa, 15era, 25era, 55era edo zenbaitek 115era lan egiten dugu. Euskarazko lantaldeen homogenotasuna ahuldu egiten du horrek eta bereziki euskalki berekoen artekoa. Lehen normala zan, tailerrean herri berekoak edo ingurukoak elkarrekin bertako hizkuntzan egitea. Orain, suertea da, euskaraz egiteko aukera baldin baduzu, baina orduan ere gutxitan zure eguneroko hizkuntzan. Eta, jakina, honek guztiak gero eta garrantzia handiagoa du euskara erdaren erabileran. Hori ere kontuan hartu behar da, beraz, hizkuntza, ahuldutako hizkuntzaren gizarteaz hizketan ari garenean. Eta beste bat, lurralde antolamenduaren dimentsio virtuala sortzen ari da. Autoak kilometroa jandizkigu eta erlojuko minutuak laburtu. Lehen ordu terdi behartzana, oin 10 minutun egiten da autoz. Baina ez da 10 minuturik ere behar e-mailez edo internetez. Hori ere ez. Ikusentzunezko komunikabideen leher estanda gertatu da, mundu mailan eta bereziki gure ingurumen honetan, ni gogoan dut. 82an, 2 kate ziren telebistak biak erdaraz. Gaur 10 dira, ez dakit zenbat. Internet hor dago, telefonia mobila hor dago, e-mailak hor daude. Honek guztiak bestelako harreman sareen konfigurazio virtual bat ekarri du eta hizkuntzan eragina du. Alde eta kontra. Gauza hauek ez dira hartu behar beti, ez desastre bezala eta ez ehunduko bedinkazio bezala. Biak dituzte, kontra zer dute, aurrez aurreko harreman sarea ahultzen ari dela, eta erdal mundua ari zaigu virtualki etxeratzen, eta igual ari zara handik 1500 kilometroa dagoen persona batekin egunero jarduten, eta auzo lagun euskaldunak selektiboki isolatzen ari zara, zen nola horrek ez duen zure negozioan parte hartzen, horrekin ja ez duzu harremanik. Alde zer du dentsitate fisiko-territorialean izandako galera orekatu, berdindu egiten duela, distantziak importantzierik espaldin badu, euskaldunok euskaldunokin, naiz da urrutiago egon, hitz egiten interaktuatzen jarrai dezakegu. Hori alde du. Nola nahi ere, eta hemen oso labur esan dut, urbanizazioaren eta lurralde antolamenduaren dislokazio soziala hori garrantzitsua da. Hori hor dago,
Eta honetaz, hitz egingo da bereziki gaur eta bihar, horri nola aurre egin, zer modutan lortu ingurumen urbano, ingurumen virtual, ingurumen hurbil eta ez hain hurbil berri horretan, euskerazko gure kasuan, ahuldutako hizkuntzaren bidezko harreman sareak berregin, osatu, indartu eta sormenez bultzatzea. Dislokazio soziala tipikoa da, gurean ere oso ezaguna izan da, gizartean aurrera gora egiteko hizkuntza bakoitzak zer laguntza ematen duen, neurtu hori da askotan, jendeak hori neurtzen du. Euskaldun askorentzat oso mingarria gertatu izan da gaztelaniaz ez jakitea edo ondo ez jakitea. Eta horiek beraiek dira lehenengoak, ez horiek kontuxarrekin joan. Horiek dira lehenengoak esango dutenak, bueno, nik pasatako kalbarioa nire seme-alabek ez dezatela pasa. Horiek beraiek dira, inork ez du goitik inposatzen. Hori dislokazio sozial horren kontua da. Hizkuntza batek gizartean aurrera egiteko atributu sendo horiek baldin baditu, eta besteak ez, jendeak esango du, nik nahi dut, neuk ezin badut, nire hurrengoak behintzat, hizkuntza fuertea jakin dezaten. Gaur ingelesaren arrakasta hain handia zergatik den pentsatzen baldin badugu, ez da ezinbestean jendeak gero egunero jotake ingelesez jardun behar izaten duelako txostenak idazten eta telefonoz honi eta ari deika, ez. Ingelesaren erabilera praktikan, ez da, hain handia sektore jakin batzutan izan ezik. Dagoena da, proiekzio hori ez ingelesak zeruko ateak zabaltzen ditu. Horrek eramaten ditu gurasoak. Ez dago subentzioaren beharrik. Bere baitari sortzen da, eta debekatuko bazenu ikusiko zenuke. Dislokazio sozial horren eragina euskerak kontrara oso gogor jasandakoa du. Gaur balio aldu euskara zerbaitetarako, aldu bere baitan alako erakarmen bat nahita nahi ez, hau ikasi beharko dek hemen ondo bizi nahi baldin baduk. Bai, badu bere lekua Azpeitian, Leitzan edo Markinan. Euskaraz jakitea ez da alferrikakoa. Lakuan, neurri batean, lanpostu batzuetara iristeko. Irakasletzan, lanpostu gehienetarako, komunikabidetan, batzutan, kultura produkzioan, hortik kanpora ondotxoz mugatuagoa. Eta dislokazio kulturala gertatzen da normalean, azkenik ahuldutako hizkuntza duten gizarteetan. Guztioi gustatzen zaigu, eta kontrakoa dionak eskua mesedez jaso beza, guztioi gustatzen zaigu moderno izatea. Abantaila handia ditu, eta ez jazteko orduan bakarrik. Baina eragozpenak ere baditu, eta da aurrez aurreko bizimodu sotilea, hurbilekoa, ohiko gaietan zentratua, errotik aldatu egiten duela, eta gure kasuan, euskal bizigiro jatorra zeharo kolokan jartzen du justu bizimodu sotil hurbileko ohiko hoietan gordeta zegoelako. Eta hor ari da beraz orain benetako bere galera gertatzen. Hemen zeak Fishmanek esandakoa duna ez dugu hain irakurriko, baina beak esaten duna da, hizkuntza bat ez dago salbatzerik hizkuntza gisa hartuta. Salbatuko baldin bada, hizkuntza eta kultura osoa biltzen duen kolektibidadea hartu behar da. Kolektibidade horrek ez bakarrik hitz egiten jakin behar du, baizik kulturalki ere bizirik egon behar du, vibrante egon behar du, beak ala esaten du, ethnocultural creativity, sormenezko izan behar du. Hori bertsolariekin oraindik ongi antzematen da. Hori galtzen denean, galeraren pausa handi bat egina dago, ze jakina, ez, baina guk hala ere gorde ingo de euskara, baina zertarako. Ruffiniren teorema euskaraz ikasteko? Eta gero nork erabiltzen du ordea Ruffiniren teorema ezertan hiltzen dan arte.
ia bukatzea noa, bai baitakit ordua ala dela, Fishmanek zenbait gomendio egin izan dizkigu euskaldunoi idea hauen inguruan, eta beak esaten du, ezin dugula erabat formulazio batean ala bestean jokatu, dana euskeraz, dana gaztelaniaz, bilatu egin behar dugula kombinaziozko formula bat bata eta bestea bere baitan izango dituenak. Eta hori da hemengo kontua, bilatu behar dutela elebitasun egonkorra, euskaldunak euskaldunekin artean bederen. Egonkortasun, elebitasun egonkorra diglosia da, beste hitzekin esanik. Hori gabe euskarak ez duela etorkizunik. Jakina, diglosi bidezko etorkizun marko bat definitu behar bada nolako diglosia. Betikoa? Ez, betikoak ez digu balio. Ura joan zen, ia erabat joan da, eta ura berregiterik ez dago. Egitekotan bestelako konpartimentazio soziofuntzional egonkor bat bilatu beharko da. Eta horretan, esan, behin baino gehiotan esan digu Fishmanek, bizirik ateako bada gure hizkuntza eta gure hiztun herria bide hortatik bakarrik atera daitekela gure ingurumen honetan, baina horretan lan txikia egin dugu orain arte eta errudunak geu gara neurri handian. Bueno, amaitzea noa. Badakizue hezkuntza saila, zuetako hainbat ebentza jakingo du, arrue ikerketa lerro bat zabalduta duela eta hortan ari dela azkeneko urteotan. Ikerketa lerro hori urtero berritzen da, beti ere gauzak hobetuz, doituz, zehaztuz, eta hor galdera bati erantzuten saiatzen ari da, hortan ari den soziolinguistika klastera eta hezkuntza saila. Zergatik egiten duten neska mutilek batzuetan euskeraz eta bestetan gaztelaniaz? Ze elementuk iragartzen du ongien ikasle batek eskola giroan, gelan, patioan, hizkuntza batean edo bestean egingo duen? Zein dira horren iragarle hoberenak? Ondorioak ez dira oraindik erabatekoak eta ez nuke nahi mesedez inor hemendik ateratzea esanaz, bai, Leioan Mikelek esan du ondorioa hau eta hau dela. Ez dut hori esan. Ondorioak ez dira oraindik erabatekoak, eta beraz kontuz ibili behar dugu. Baina, zenbait evidentzia metatzen ari da. Eta ikusten dana da, ikasle batek hizkuntza bat egin edo ez egin, ez da bere unean uneko erabaki librearen kontu bat, baizik eta laguntaldeak, ikaskideek, bai eskolako ikaskideek, eta bai kaleko eta herriko lagunek, laguntaldeak zer egiten duen. Aurrak, eta ez aurra bakarrik, integratu egiten dira, giro hartan egiten den hizkuntza nagusira, hizkuntza hura ezagun baldin badute. Jakina, eskolak euskara indarberrituko badu, eskolaz kanpoko beste elementuak kontuan hartu beharra dauka. Inoiz esan izan dugu, eta ez dizuetoen esplikazio handirik emango, aur batek, goizean iratzarri edo esnatzen denetik, ohera joan da lo hartzen duen bitartean, urtean zenbat ordu pasatzen dituen esna kontuan hartzen badugu, eta zenbat ordu pasatzen dituen gelan, D ereduko batek, oain buruz ari naiz, uste dut, 14-15 inguru pasatzen duela, ez gehiago. Honek esan nahi du, bere orduen 85, 86, hortik kanpora pasatzen ditula. Hori ezin dugu ahaztu, eta hori ez dugu aldatuko. Ari gara D ereduaz, eta gaina ari gara kalkuloi egin genituenean ingelesezko content-based teaching ia existitzen ezen garaikoaz. Oain gutxiago izatekotan. Hori D ereduan. Beraz, beste elementuak hartu behar dira kontuan, hizkuntzak ikastea, sozializazio prozesuaren baitako kontua baldin bada, eskola ezinbestekoa da, funtsezkoa da, beharrezkoa dugu hainbat gauzatarako. Baina ez da aski, Eta aski ez den horretan, hizkuntza bi gizartean existituko diren giro horretarako euskarazko jardunguneak, euskarazko harreman sareak, euskarazko mintza molde eta mintzabideak indartu behar ditugu. Funtsean, bai ze euskara modu indartu, eta bai euskaraz non egin kontu horietan, beti ere pentsatu behar dugu
honek merezi duela, saio honek merezi duela, baldin eta bat hartzen diren neurriek, belaunez belauneko hizkuntzaren jarraipena, transmisioa garantizatzen baldin badute, eta 100% ez baldin bada ahalik eta maila altuenean, bat, eta hartarako aukeratzen ditugun bideak, gizarteak onartzen baldin baditu, gizarteak onartzen ez baditu, nahiz eta zuk uste izan, badaukazula formula perfektua, hori ez da aurrera joango. Beraz, ez dugu denbora, indarra, dirua, dedikazioa eta debozioa, euskararen aldeko edozer gauzatan xahutu behar, ze, laster, iritsiko zaigu jubilatzeko ordua, eta orduan ja berandu izango da. Geure denbora, geure dedikazioa, geure know-how, geure debozioa, dedikatu behar dugu, batez ere, pentsatuz, hau bultzatzera baldimanoa, X neurri bultzatzera baldimanoa, X neurri honek kontribuitzen aldu hizkuntzaren belaunez belauneko transmisioran. Honek laguntzen aldu jendeak etxean, auzoan, lagun arte hurbilean, euskaraz egin dezan. Hori da klabea. Horretarantz laguntzen baldin badu, hartarako kontribuzioa baldin bada, egin dezakegun ekarpenik ederrena egiten ari gara. Ordu bete eman zitzaidan, 3 minutu falta dira, eskerrik asko guztioi eta nahi baduzue zuen galderei erantzuten saiatuko naiz. Eskerrik asko, sailburu jauna eta zuzendari jauna.